Ikusmiran han eta hemen. Pont du Gard Frantziako hegoaldeko akueduktu bat da, Erromatar inperioak eraikia. Berriki egindako induzketek, Kristo ondorengo lehenengo mendean egin zela iradokitzen dute. Bere funtzioa, ia 50 kilometroko luzerako Nimes akueduktuak, Gard ibaia zeharkatzea izan zen. Zubi hau diseinatu zuten arkitekto eta ingeniari erromatarrek maizulan teknikoa eta artistikoa sortu zuten. Ia 50 metroraino baltsatzen da eta 3 mailara dago. Luzeenak 275 metrotako luzera du. Uste denez, 3 urte inguru behar izan ziren eraikitzeko. Eta lanetan, 800-etik 1000 langiletara hartu zuten parte. Laugarren mendetik aurrera, mantenimendu lanak ez ziren zaindu, eta sedimentuek hodia oztopatzen hasi ziren. 9. mendean erabilezin geratu zen, eta jendea bere harriak erabiltzen hasi zen bere helburuetarako. Hala ere, Gard zubiaren zatirik handiena bere horretan dago. 18. mendera arte, akueduktua, ibaia zeharkatuz, oinezko trafikoa errazten zuen zubi bezala erabili zen. Eta mende horretan bertan zaharberritu zuten akueduktua, ordurako turismoa erakartzen baitzuen. Eta 19. mendean, Napoleon hirugarrenaren erregealdian berriro zaharberritu zuten. Mila 1918ko uholdeek kalte handiak eragin zituzten zubira daraman errepidean eta inguruko instalazioetan, baina akueduktua bera ez zen larriki hondatu. Gaur egun Pont du Gard Frantziako 5 atrakzio turistiko bisitatuenetakoen artean dago.